Txalo bat, Sorpresa handia, Kanta, okolita, egizkidorea, oso ondo. Mila esker, egin dezuen lan guztiagatikan. Bost jubilazio, azkenean gainzuri ere eraberritzen ari dela eta hemen jarraituko dugula, ateak irikita dauzkazutela, gero asko ez date bueltatzen, baina jubilatu egite... Baina, Bale, deituko dizugu, Eta, oain, pixkat formaltasuna bukatu da, eta, zoze katxondito pixkateria aukiko dugu.